Gaur, Euskal Herriko Mugimendu Sozialistako hainbat kide elkartu gara, antolakunde komunisten defentsa egiteko eta ezker abertzaleak martxan daukan eraso kanpaina antikomunista salatzeko. Tentsioa kaleetara eramateko hautua egin dute, eta denon bistan dagoen bezala, horrek denon kalterako egoerak ekarriko ditu. Donostian, aurreko astean zehar jasotako gertaera penagarriek egoera leherrarazi dute, baina kasu isolatu bat baino, ofentsiba politiko luze baten baitako azken gertakariak dira. Horri dagokionez, ezer gutxi daukagu gehitzeko atzo Donostiako GKSek esan zuenaz aparte. Aste osoan zehar, jasandako jazarpena ikusita, larunbat gauean gure militanteen lintxamendu bat ekidin genuen, besterik ez. Gezur asko esan dituzte gertaera horien inguruan, eta ez horrek ez da gure militanteen kriminalizazio eta baztertze saiakerekin jarraitzeak ez du laguntzen egoera hobetzera. Mugimendu sozialista sortu zenetik, EH Bilduren eta sorturen jarrera bere existentzia ukatu eta berau suntsitzen saiatzekoa izan da. Eztabaida politikoan sartu beharrean, beraien indarra inposatzen saiatu dira. Militantzia komunista, biolentziaz eta ez argudioz ezabatzeko hautua eginez. Bazterketa, kriminalizazio eta intoxikazio estrategiak aspaldi abiarazi zituzten. Militantzia sozialista sokoratu eta jasangaitza egiteko asmoz. Gezurrera jotzeko inolako arazorik ere ez dute izan. Espainolista garela, biolentoa garela, misoginoa garela, emakume sozialistok gizonek engainatu gaituztela, gure asmo bakarra ezker abertzalearen aurka egitea dela eta antzerakoak ohiko akusazio bihurtu dira aspalditik. Nekeza izan da guretzat testuinguru irrazional horretan, langileria osoaren tresna izango diren antolakunde sozialistak eraikitzea. Aurre iritzi faltsu askori aurre egin behar izan diogulako, eta pertsonalki ez delako erreza egoera guzti horri gain jartzea. Azken hilabeteetan, ideia eta atxikimendu komunistaren zabalpenaz kezkaturik, ofentsiba hori guztia areagotu dute. Besteak beste, izaera komunista duen adierazpen oro espazio publikoetatik kanporatzeko hautua eginez eta debekatuz. Alduten toki guztietan, antolakunde komunistak txosnaguneetatik betatzen ari dira. Gasteiz, Lazkao, Hernani edota Lesaka horren adibideak dira. Kasu batzuetan, EAJarekin daukaten privilegiozko tratua erabili dute txosnetara sarbidea ezinezko egiteko. EH Bildu agintean dagoen udaletxeetan arrazoi politikoak direla eta ukatu zaigu txosnak jartzeko eskubidea. Ustelkeriaren adibide ezin agerikoa dena. Txosnez gain, horretarako indar nahikoa duten hainbat espaziotan egoteko eskubidea ukatu digute. Aurreko astean, adibidez, Donostiako Aldezarreko Gazte Asanbladan militante komunisten aurkako betoa ezarri zuten. Gazte Asanbladaren izenpean gure antolakundeen aurkako kanpaina abiarazteko. Euskal Herri osoan gure militanteak moralki eta hainbatetan fisikoki suntsitzeko estrategiak abiarazi dituzte. Propaganda sistematikoki kentzen digute. Ezkutuko grabaketak egin eta sareetara igo dituzte. Mugimendu sozialistako militante izateagatik, EH Bilduko jendearen partetik lan jazarpen kasuak ematen ari dira. Legez kanpoko kaleratzeak eta kaleratze xantaiak eman dira arrazoi ideologikoengatik. Institutuko sortuko irakasleen partetik, ikasle abertzaleakeko ikasleen humilazio eta diskriminazio kasuak areagotzen ari dira. Sare sozialak jazarpen sozialerako espazio bihurtu dituzte. Komunisten aurkako irainak, ukabilkadak eta heriotza mehatxuak egon dira azken boladan, eta abar luze bat. Horren guztiaren atzean, EH Bildu eta sorturen partetik dagoen apostu politikoa salatzeko batu gara gaur hemen. Alderdi hauek, gazte langileen artean hegemonia galtzen ari direla ikusirik, kaleetan tentsio eta biolentzia fokoak pizteko hautu desesperatua egin dute komunismoaren zabalpena ekiditeko. Jakin badakitelako, eztabaida politikoa galtzen ari direla.
Argi dago, EH Bildu Espainiako estatuan integratuta dagoen alderdi bat dela, eta alderdi sozialdemokrata gisa langileria estatuarekin eta kapitalarekin lerratzeko funtzioa betetzen duela. Erdi mailako klasearen interesak ordezkatzen dituen alderdi nagusia da Euskal Herrian. Ordenaren eta estatuaren egonkortasunaz arduratzen dena, estatuko beste edozein alderdi bezala. Gainera, ardura bikoitza dauka horretan, bere iragana dela eta konpromisoak dituelako Espainiar erregimenaren agintaritzarekin. EH Bilduk protagonismo politikoa edukitzera ohituta dagoen erdi mailako klase nazionala ordezkatzen du, eta gazte langileon adierazpen komunista berriek hegemonia eta protagonismo hori kendu ahal diotela ikusirik, edozertarako prest agertzen dira, baita kaleetan bere antolakunde sateliteak erabiliz eta herri mugimenduaren izenean bandera faltsuko tentsionamendu estrategia bat abiarazteko ere. Guk ez daukagu inolako interesik kaleetan tentsio eta guda ireki baten parte hartzeko. Sozialdemokraziaren bandera faltsuak oraindik langile andana batzen dituen momentu honetan. Gure indarra gure proiektu politikoan dago, eztabaida politikoan elikatzen da, eta kapitalaren dinamikari aurre eginez hasi da, azken urteetan agerian utzi dugun moduan. Gure ardura da ere sozialdemokraziaren ofentsibaren aurrean marra gorriak argi uztea. Kapitalaren aurkako borrokaren parte ezinbestekoa baita militantzia komunistarako baldintzak borrokaz defenditu eta handitzea. Baldintza horien artean militanteen segurtasuna, espazio publikoa erabiltzeko eskubidea eta finantzatzeko eskubidea daude. Horiek dira gatazka honetan gure marra gorriak. Eta gure indar antolatua erabiliko dugu militantzia komunistarako baldintzak defendatzeko. Marra gorri horiek errespetatzen badira, gu negoziaketarako prest agertzen gara. Kaleetako tentsioa jaisten laguntzeko eta benetan inori interesatzen ez zaion tentsio eszenatoki orokortu bat ekiditeko. Beraz, EH Bildu eta sortu alderdiei dei egiten diegu txosnatako beto politikoen kanpaina eten dezan. Gure militantzia politikoa aitortu eta errespetatu dezan. Eta gure antolakundeen aurkako jazarpen eta intoxikazio kanpaina bukatu dezan. Langileria osoaren tresna izango diren antolakunde sozialistak defendatzeko prestutasunarekin batera, gazte langileen arteko guda zentzugabe bat ekiditeko borondatea agertzen dugu. Aipatu marra politikoak errespetatzeko borondatea badago, ezker abertzalearekin negoziaketarako prest agertzen gara. Baina gure antolakunde eta militanteen aurkako erasoek jarraitzen badute, komunismoaren aurkako kanpaina zikinak jarraitzen badu, EH Bildu eta sortu alderdiak udan sortu daiteken agertokiaren erantzule egiten ditugu.